ospakizunen, familien, oparien, janarien, ospetxuen eta desfileren denborara. Hala eta guztiz ere munduan ohitura desberdinak daude eta era desberdinetara ospatzen da. Ikusi ditzagun adibide batzuk. Errusian Errusian Gabonak urtarrilaren 7an ospatzen dira. Gainera, Errusian Eguberria neguko festibala bezala ospatzen dute. Urtarrilaren 6an 12 plater tipiko jaten dituzte eta gabuzka eta opariak umei banatzen diena. Bulgarian, platerren zenbakia bakoitzia izan behar da. 11, 9, 7 eta janaria vegetariana izaten da. Errumanian aurrek Gabon kantak abestu eta kondairak kontatzen dituzte kaletik. Haien otorduko janari ospetsuena ondo garbitutako eta jasatuko zerzik bat da. Italian, Espainian eta Portugalen jaiotzak jartzen dira etxeetan. Gainera, Italian ez daukate Santa Claus, baizik eta Befana zorikina. Bestalde, Espainian zuloia jateko ohitura egoten da. Inglaterran, intxoian ere barrubetea jaten dute Eguberrian. Irlandan, botella bat ginez eta zutazko brazaleta bat uzten dute santak oneginetan. Islandian, 13 abuztuak arduratzen dira opariek etxetatik bonatzen. Polonian, 12 plater janari desberdinekin jaten dituzte, Gabonetako afarian. Plater bat urteko hilabete bakoitzeko. Katalunian, kabazio daukate. Makinekin jotzen dute enbolsazio hau eta honek okarizkia kanporatzen ditu, adibidez gozokia. Kaganetan ere hor